Kaixo, Mikel. Zemuz eskolan? Eskolan? Primeran eta. Ze, lan asko inaldezu. Aita, azte galdera, nik pila bat. Egarki, Mikel. Ze, gaur eman bat zuten notak, ezta? Aita, badakizu munduko etorik guapoena zarela. Eskerrik asko, Mikel. Baina erakutsi notak. Eta txintxoena. Tontotu inaltzea. Ea, notak. Eta... Mikel, notak! Seguro? Bai. Hori ba. Ikuste zagun. Matematika, HB-NM. Ingurunea, HB-NM. Euskera, HB-NM. Gaztelera, HB-NM. Ingelera, HB-NM. Eta bukatzeko, frantsesa, HB-NM. Mikel, ez esan nahi du HB? Aita, ez aldakizu zesan edon HB. Ez? Ba, pentsatu, zuko guztu kristu buro mundien, eta bure normal pentsatzeko izatea. Mikel, igual momentik jarriko. Ez tola jartzen ba! Nota bat oso moderno di. Ba, esan esan nahi du? Txer pixkat. Bai, atxek esan nahi du atxekin azten dola eta beti, bai? Hau pentsatzen. Mikel! Txoman? Asara duingo nahiz, Aita, Seguro ez dara hemendik jarriko. aita ez dola jartzen ba, nora esan ezkizu gauta. Ba, esan nahi du? Aita, zure seme superazkar honek esan bako izu. Hoiz esan dizu. Atxek, hau, eta bek bikain, hau bikain. Earki Mikel? Eta NM? Eneme, hoi gaztelera ez eta. Orduan? Orduan, enekin azten da, eta begarra nintzen enekin. Mikel, hoi badaki. Txo pixkak eta, hombre! Ze pazientzia gutxoko izu. Mira, pista bat eman bezut, hoi gaztelera ez da, eta pazientzia asko kibarta pentsat. Zenbat gauza esaten dizkazun, horrekin. Bagi. Aita! Berrera zure seme super mega ikarazkaran etxamartezun. Ene, notas, eta hemen magnifikas, notas magnifikas. Earki Mikel, arma guztietan hau ikakan notas magnifikas atea ez du. Aparteko txistorra, arroz supergitxue, tomate pixka. Ama kentzeka gero. Hamburguesa. Agia badatu. Kaixo, familia! Aita isokak mentxu. Ez dakizu nolako seme azkarra duten. Arma guztietan hau ikakan notas magnifikas atea du. Oso ondo, Mikel! Ea kutsi nota hoien. Ea, erakutsi ez Ama, gomez. seguro neko te... Mikel, erakutsi notak, hombre. Eske, ama, aita ez da ilusi. Mikel! Mikel! Lekauta da, una, hombre. Ama, Mikel, no. hobeto dian esaten maiz ez, ezta? Ez, gaur eko, karri! Mikel, utziztaz nina. Karri. Beina. Eskerrik asko. Patxizua azaztea da. Bakizu zen zara nahi dut HB. Bai, Mikelek esan dit, hau ikain, Ez, hoetu beharra eta enenek, notas magnifikas, ez, necesita mejorar. beraz, Guztia suspenditu. dela suspecho. Mikel, Mikel, ez txistosa. ez zaitut etxoetan noiz ikusi nahi probetxezko pertsona inarte. Ai, ama, Mikel! Ale! Bai, ale! Azu patxi, torri zukaldea, horru bat eta prestatzea. Baina ez da periodikoa bukau? Patxi! Mikel, gurasoekin haserratu eta esan zuen bezala pulamentizko pertsonekin arte erabaki zuen etxetik alde egitea. Lanen baten bila hasi zen. Lehenengoz, soldadu izatea bururatu zaion. Asmorrekin soldaduko kuartelera hurbildu baino, begira, ez da gertatu zen.